alkate gaiak dia EAJ-ko zerrendaburua den Jon Luki Albizua, EH Bilduko zerrendaburua den Oihane Zabaleta Mujika, PS Euskadiko Ezkerrako zerrendaburua den Francisco Javier Martín Mateo eta irabaziko zerrendaburua den Alberto Larrosa Biedma. Partidoa esan, EAJ... Oihane Zabaleta, Iñaki Etxani, Unai Badiola, EH Bildu, Nerea Altolagirre, EH Bildu, Jon Altolagirre, Natividad Nieves, PS. Alberto Larrosa Biedma, irabazi. Blanco. Emaitzak dira, Jon Luki Albizua EAJ-PNV, 5. Oihane Zabaleta Mujika, EH Bildu, 5. Alberto Larrosa Biedma, irabazi, 1. Eta 2 txuri. Zin egiten duzu zintzo beteko dezula alkate kargua herriarekiko udal jokatuz eta legeak agintzen duena betez eta betearaziz? Egunon guztioi, nik politikan sinesten dut. Nire ustez politika gure egunerokoan erabat txertatuta dago. Dena politikoa dela esango nuke, politikatik antolatzen bai da herri baten bizimodua. Politikoki dena aktibatu daitekeelakoan nago, bai etxean, kalean, auzoan edo herrian. Urretxuk dituen erronkak ez ditugu hitzekin konponduko. Are gutxiago, hitzak esan nahi ez ustuta dauden honetan. Guk ekintzei heldu nahi diegu hitzei baino gehiago. Ez dugu beti asmatuko, baina gure indarra jarriko ditugu gauzak ahalik eta ondoen egiten eta bezain garbi azaltzen.